Bueno, gauzak horre hongoek, lehen ondo ateragoan, baina nik uste orduan beak ez zaudela puntu ikonen dagoen berriz oso ondo zaude, Gipuzkoako txapelketan ikusen iskin da oso fuerte zaude, eta bueno, irila berriz, normalen bakarrik eta ez du ibiltzen, normalen ibiltzitu parejan, da, bueno, oain ibiliko ipixkat. Lehen gaurten irabazitxu baina, aurten hortxe ibiliko gaituk. Gu beti gure alde jokatzeko, Saiatuko gehiago, Bai, gaina behotuta ditxo, lehen urtetik ganez, lehen urten pronto arrepositxun bate preparatu gabe eta hola, eta aurten hortzek gauk esten hori sartu da eta atean aldean. Vas-y mon frère, vas-y, joue. La ba ba bay, ay la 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 la, ay la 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 la, la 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 la, ya ba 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 la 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 la, ay la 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 de la de, na ne sofa, na ne ga, mekine la mangi oda. Silvigiava palorom Mekine la mangi yorum Ay la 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 Ay la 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 Ay la la Ocinia sabla kunesa Nakinesa ocinia Nabisha badroshaya Hey hey la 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 Hey la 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 Sage yo medere nasado Siske de amanseto Ge! Eno! Eno, botellak! Urtetako antza eta berdio. Haudek? Hoi alda, makala. Makala, zue pai makalak. Aurten neurtuko jo, Ez, Argi? Alper, ibiliko Ez alde bingo. Hau aluan, Bai. Aguan. Lehen urtean usteka ben harrapat igun, baina aurten prepatu hautsuko azte. Hartzen izango ez doze, Bai. Nagena. Argi. Ni listo nitxok, Ni listo nitxok. Baina, gauzakola ez ditu egiten, Nola, inbertu. Zer kondizio zien, nola jokatzen den? Kondizio lehengok, baina joku egiteko kondizio ez tegau. Hogeite kondizio esan lau. Zer nahi joan, nik bota. Baldo, hori baldo. Beste aukera ibaldo ba, hau baino hobek ikan, bai? Baina hori ziok, Ikusi horke jordu? Euskaldunak ez digola itzeiten, Euskalduna maian itzeitek, Hori, Maian itzeitek, maian urteguna. Silvigiava palorom Mekine la mangi yorum Baina botellak, torri barrua! Karrera ez dut hori. San Sebastianetan izatalde, urtetako proba. Bai, urtetako festak izatetu San Sebastianetan. Orduan bi asteburu izatetu eta bigarrengo asteburu nuan. Urkaren jenen ez egite, eta amarra, gola izan. Orduan, Mintzan. nik aurrez baekin probo egiteko zen zala eta hile bete barron mutila lo harrapatu eskia. Baina hori zego, hori zego. Saiatu ala egin baina, orduan ondo tokatu bat. Oa, Gipuzkoako txapeldunan kontra jokatu berdak. Hori ala, baina haute magarri, orduan ala zinaten. Bai, baina, resakakin harrapatu iguan orduan, ondikan pasatzeko. Aurten bentaja hori bazekan ni. Ze haitu bitilean sortziako dola. Eta festetako azkenen goruna eta egitea ez diparan egingo, eta zuek alantzen dituzen, ez horretzen da. Urtetan jokatu zen garaian, beak pixkat nora ezen ibili ziren usteit, ez egin, ez reloj ere eta
behin pixka ibilizela uste. Eta entrenamendu eta pixka dutzita zitzen, da flojo xamar, arrabatu ikuan zehazek hau, eta nik uste han nintzen lana baino askoz gehiago bai, ala. Ikusiko jo, nik nintzet guztan nintxok, oain ire kontra joteko? Nik iritea guztaz egat, horrek ez dintzit, baina nire zailetuko nago, eta honen oide. San Nikolasetan Lareko plazan, hoen oide. San Nikolasetan Lareko plazan? Bai, hoena da, herrian aurren, leheno herrian ez duan aurren, da hoen herrian aurren. Publistu batxek, jokatzeko? Du jokatu gino, ez talgea, jokatzeko, bai? Eurra! Nik iritea itzeka galdetu dara. Hoi beti dizte dute. Holabia. Ilian? Hau zerrek, abenduan sortzea? Sortzi. Bai. Noiz izangoa? Ze horretan jokatuko? Atzalden? Euraren motxa zegoeta. Ilundu baino lehenuo. Motxe, iluna getxio du portik? Horrak gila bazio nekoa? Atxaleko bostako. Ordu, pasitan ekortatik gana, ez da? Bai, Pasitan aurre ertatik gana gutxoro, era? Botika ertatik gana? bazio gor, hori bintzat zeatik erdik. Botika koskabrez, ze horre Altura bidean? honez. Botikatik gana bordatxo tartea? Hor, txupaile. Zuzenen aurre honguek. Ilizako alda bati bordatxaldea, frontxiri pare hortan zuzenen aurre. Arri beha, noski? Bai, hoena. Han jokatu zen den arri beha, Leno jokatu zen arri beha. Behatzi lehon. Behatzi lehon Bai. Zema denbora. Ustetan ebilitea gua. Zema denbora. Egolana, ez? Hoi minutu ba, nikoe. Bestela euratu Irilare bat baita dugu gure probatu bat, joko 20 minutu duten. Bai. Niko, bai, irila aurten luzatu da, aurten luzatu da, pare, niko ez. Jo, Baina asko ite, kanpotik. libratu nehatzu egin esaten ziren, itzaiari, ezin zuela libratu. Aurretik hi jokatu gala, baina, bueno, hi jokatu gala aurretik ebit pixkat inda zeola eta guztioik ondo aprotxatu gala eta hoi detaile guzti egartu eta zeg, Guri lokatza harri. Nik hori usteri Madridek eta Barcelona kanpoa regatu eta etxegitzen da, Ez. Kanao kruz bota zanden guztua, sinaten atzeti sinatelako. Bai. Nik gortzera garrik, Oain arre bezatzen. ezken du noli zen, beti boteka, pauso motx-motxen, ebile ginoan da. Bai, paso mozputago hartu genien da, askar bai. Behintzeko pello gaztaban ordunan, akullu paki. Diru ez du jokatuko, ni bintzat diru jokatzaile ez nauk. Ez, nire ez. Diru jokatzeko zea ez nauk. Baina bazeki pikia badola, hoi urte bete ondan haitzen nahi nauk eta pikia bazeki badola. Diru ez du jokatuko, baina hemen txetxagolan itxeko afai bat, bai. Galtzeunak gaztu patu goskik. Oidek. Gaur amiketu gehi patuek, Ondo zio. baina... Baina galtzeunak, hoi bintzatik inbergeio, ez? Galtzeunak afaia patu ergeio, Dudi, be. Orduan esan muturreko gara. Baina galtzunak minik gauden jau iestik izango, Hoi seguru, ba? Bueno, nik uste pertsonak eta bezalaxe, gutxi gora bera planin bat indaukitzek eta bueno, entrenamentu desberdinak izate ditu, batzutan karga txikixoekin gehiago ibiltzia tokatzek, beste batzutan karga topekoekin kolpe batzuk eta bueno, pixkat, bai, gutxi gora bera burun eukitzek planin bat, entrenamentuko planin bat eta bueno, batzutan ateratzen ditu gauzak, bestetan ez, puntu ondo hartzia zaila izatek, gizakikin bezala, igualtxu badik. Aztegra normalen pareatieten lehenuo pixkat entrenamendu gortxiok sartzen daola, hori harriakin, zela hemen gimnasioak hau nontan, eta orduk eta hor sartzitugu, eta gero proba gertutzen di joan egin, pixkat, suabego bezala ditugu entrenamenduk eta. Da burni bat, arretia erdin, eta burni bat arretia inguratzuna gainetikan. Arretia hau baldin bada, burni bat gainetikan inguratzuna da. Lau jutege aurren, eta lau oinatzen arretian kostaun beste bi eta atzen beste bi. Lau filan da erdin bi, sortzi. Arretia erdin, helduta. Ni pentsatzeit, gu ohituta gatxek askotan, hola apustu bat itean, dirua jokatzea, ohitura badalako, eta korredorek euteialako, eta baina dirua jokatu berrikan etziok, gauza fin juteko, nik hori garbizekat. Nik dirua jokatu, igual irabaztea jongo nauk, eta pentsatzeit behak alaxe jongo iala. Gaina gu launa hemen dana ezaguna eta bertakok eta betire herriko arteko pike bat ikusteko politizatea, jakin da dirik ez daola, jo handik eta zea gehiago, interes gehiago piztutzeko, porque diruagin betire
azkenen hor beti esatu jende, hau erosita junde ozean daola, eta hori esatea. Bate ezea jun, esan lehen urteko esten hori daola, eta hori egitea da, ze gu urte guztia pasa dugu, hoixen, nahien nunbaiten probaiteko, eta hoixen, herrin presentazio aukera hau, eta aprobetxatza, hoixen. Hombre, beak komentatzen dugu urtetan, sosketa egin, karakruz bota egin, eta tokatu zitzen behai atzetik, eta momentu hartan beha guztu haituan, eta nik momentu honetan ala eskatuko nikek. Baina, bueno, geho aldi beren bi pixkat intzin, eta aurretik antzitxon pixkat busti eta plaza, eta ematezin pixkat errexo, otezeo, beak pixkat kontzeptu izekek, gauza izekek, eta bueno, askotan nikoen momentun atzetik eskatuko nikek, baina gero ez te jakiten. Hombre, esperientzia egakutzi izan digu, beti gero jokatuta, gehiago renditze dula, baina segun horrek asko osatzeu, osatzu. Atzikoa bere bentaja daka. Bai, referentziak inatateza ja. Referentzia dakazo. Ja. Baina ja abitu eno nino baldin bakizu bestiak zen maila da honde bai, ja zuk bakizu gehiago zehala. Baina atzetik Habilidadia baldin ba honena beti atzetik. Bai, bai, hori bai. Txarra Hori esate bai. atzetik atea eta galtzia. Pasi zendu zeigure bai, urtetan. Pasi zendu zeigu. Hoxe Atzetik pasau. atea bere kontragainez, Hori ba, atzetik hori bai. guerni atea eta uste zingo gendulako da atzea. Nik bildurrik handina horretxei, hauek pehatzen da, normalen ohituta zaude galtzarrin ibiltzen, eta perraketare hartako prestatuta egitzetek, beha goituta antzaude ibiltzen, eta kamillon da betire kaleko pintura ekin da pixkat irristatuta dituk, eta bildurrik handina horrena, eta gero ja jendiakin, irila bakarra dek, eta pixkat ohitutakoa dek, proban ohituta dona, baina bakarrikan ibiltzen ez, orduntxe bakarrik jokatuik, urtetako hori bakarrik jokatuik, eta orduan pixkat horrena. Gehien bat, gerrik eta asko kastiatzea ze proban goaztin egin, makurtuza, euste hortan gerrik eta hola, baino geho ja hankak bai, kargatzen jutea, proba aurrera junala eta petxuare bai, esan lehike gorpuz guztia bertan zehatzela. Bueno, lehen urten irabazi gendun entzutetzuna osea abadinokoa izan nuan. Justu izan nuan, lehen urtetan jokatu, eta handikan aste bete baino lehen jokatu zinean abadinon, eta irabazi ginen da, bueno, hori gutzako izan nuan, ikera, ja. Eta gehoztikan udaran eukizki da pixkat deskantzuan txen, ze egurra desente ematen nahi ninen, da pixkat nekatuta bezala zitzauden irik, eta orduan udaran da egon ditu pixkat txapelketatik eta kanpo, zibizio batzuk eta hola indizkilek, baina hola, eta hoain hasitu berriz konpetitzen da, azkenengo jolastu ginen getxon eta hirugarren intzilen. Eta ondo, guztua. Ja, hasi ginenetik 4 urte pasaia eta Bai. hasieran batez ginen da guain onenak gea, onenak. Gaski, dugu esatea baina onenak. Demonstrazioak. Gipuzko txapel eta bi aldiz irabazita eta bai, guain lanak izango ditu, Nik uste jokatuten espezialenetako bat. Espeziala bezala, espezialena igual. Bai. Oso, netzako bintzet oso erakargarria dek, jende asko izango ala esperoit, eta, bueno, launa dizkit, baina aldi beren danok irabazi nahi izango dut, eta, bai, oso espeziala dek. Politia. Behin aukera aukidu, herrin erakusteko gure maila zein dan, nahiko genuke jendia etortzia eta gurekin gozatzia, ez? Guri ikusiz gozatzia. Eta hola, jende asko animatzea, no? Jendia arrimatu iteki eta zeozatik arrimatzen. Hori bai. Jendia Hori bai. ni askotan galdetzeit. Bukautako onda, gustatu altzaizu eta danak ikerri gustatu altzaizu eta herrin zertako ez. Lehen hori justu ateragoan, proba oso justu ateragoan, oso polita ateragoan, eta nik jendia izanen itxoke, hori, etortzeko lasai ikustea, iruditzen zaitela polita izango ala, berriz irabazi nahi nukela lehen bezalaxe, mutila nahiko bezalaxe, eta etortzeko lasai, polita izango ala eta ikusteko, etortzeko hori joa lasai.